Apa gaixo, itxasora ere iritsi da katea eta jakin plazer bat izango dela Ixiarren puntuari erantzutea. Por cierto, besarkada bat Ixiar. Ahí va. Zer da gehienzuk faltan botatzen dezuna, oso zail jarri jazu gaurko nerantzuna. Faltan ditut txangoak, paftxoko iluna, faltan baita lagunak, famili kutxuna, nahi genuna itxeko zanaskatasuna. Nahi genuna itxeko zanaskatasuna. Bueno, espero dut gustatu izana. Nik segida, parrandatan nire bertxokide maitea izan denari luzatuko diot. Saio gogoan garriak egindakoa da, eta ea nibela mantentzen duen jakin nahi dut. Iker Rotegi, hortzikok puntua. Noiz nu jarriko dugu aurreneko zita. Venga, animo!